nik isurtzen topetan doana, bueno, oina, nire iztoko gora bera hundirik, ia horrein ego zinigen baina. Bizkai busete, sogotie, baina, klaro, hemen ezean dauen, zerako bitorizako, Guk eskatu dugu zelan doien garaira, egiteko sortzi baten moduan, garai, bajatu, izurtza, nik hori beti esan dut. bainaria eta buelta, baina diputazioetik esaten dago ez dagoela dirurik. Akabo, badago, Bakarri trenentzako da diruen. Arendako bai. Trenentzako. Emo merko dugu gehiago ordunez. Bai, tietuko da edo ez da luego, Baina, bueno, izurtzan elixen guruen da, no? Braundiz edo iaz, Bai, konponketa bat egiten dugu. Nire gauzak apur bate txulo hartzeko itxuri hartzen dute, Merezi dauena, herriko. Exactamente. Ez da, zer bizileku askoen, baina industria handia dago izurtzan, Bai. Izurtzan atxeroko industria handia eta Oin arte industria asko zaindu dugu eta oin zaindu bidea jentiari. Exactamente, aldien batzuri, normala. Da gu hemen goizien bizi gara oin, izan doan, nobera kotxea zibildanin, edo senyor urten, ara, ona, de momento bintzat, zat no, oino, jarrenta urte bete erdireko duket. Dio, lasai. Baina, Mogotzue gero. mogozua medikuak, permisu moten bada. Zu eskatu operau eta eskatu, venga, behar dut, eta bestela, bera etortzeko edo ipintzeko hemen Helikoptero. enfermero gazte zuentzako de... Boixe, eso yo pensau, esatu. Ia, bizo, ni grande ez da, gizona ibile da, txarra mondinok. Esan duen eskiduk. Pazientzizia, zauza gizona. Itxio, bakarrik dana prestitxutza da, berbazke topetan du maizan. Ez dakizenik honek ez dauki eurok, euro danadak izia, Eta bai. Bueno, beste munduan, beste lekutan egon diez bizitzen eta ikesin bidea. Hilibete terdi. Itxien da, apur bat entzanik. Interesa egin, bezia, telefonu, egunez da gabe, mobil bihaldien da, azoga bien, botan zara papulu zara, itxuri lehen baltzetan izostan. Alambriku gure, telefono ipini gandakano moduen, papela bat, mobilak kendu. Eta itxi patxamarri entzartute. Baina, azo alambriku duen, habitasun bat zuzten. Eso, ¿qué? Mira, eso más falta me hace a mí la mesilla que... Es que no me llamaron... Bueno, lasai. Te sacan del tifo. Lasai. Makillare jo. Exacto. Desde luego esaten da baina, zuako presentzia. No era costumbre. Baina dekozu denpori guztile, lasaitzeko eta egoteko eta jazta, ingozu. Ez da uno beran, Ez. Pazientzia pur batean. Bai, pazientzia murize. Akostumbratu zauzu gehiteko zure artien dana eta oin. Idea ez egin da beste batzuk. Ez odoli daukien, ez movimentu daukien. Odolna dauken personiak apur bat. Edade horra, umegine jakin jabe, aixetan. Atzu, miren etorri jaten bai, atzu arrazaldien da. Ez arrazaldien, zupe, ramel diokin duzu inunze. Hortizatoz, dana eta zuzumia eta segizun edo zer dago. Eta karriko dutzu nada? Bere arrazien dakoz. Bueno, esaban gizona machista dauzenan, ez da izan Europe. Bueno, sin más, ves que hay Vale. Bueno, izango eta zuzelan badoi operazio eta hori, bale? Konto alixeten badu. Hombre, claro. Apurba gogorra da, Bueno. Vale, agur,
Haizu gero hemen grabatzeko, gau, barrena da.